Eta momentu honetan txe, gurekin dagoen beste pertsona bat, Donostiako Aste Nagusietaz zer esan asko duena da, izan ere, hementxe egoten da, egunero pertsona zabaltzen, ez da? Eta gaua edo goizaldea berriro izten denean, pertsona ez dakit, jetxi inoiz egiten den. Gurekin dugu, Juan Carlos Izagirre, Donostiako alkatea, eta zuri ere eskertu behar dizugu. Gaur, ba, bueno, azkeneko momentu eta minutu hauetan, ba, hementxe gurekin izatea. Gabon, eskarrik asko zuei, zuei. Esan dut, pertsona irekitzen eta gesten, baina ez dakit egia esan duan, hau da, pertsona intxita irekia egiten da azte nagusian? Ni uste irekita dagoela eta ez tala izten, eta esango nuke, hiri honek gaina beti dituela irekia pertsianak, eta eozen etorren ebalimo zen egunetan azte nagusitik kanpo ere, eta girigile izango ditu. Pertsianak itxi baldin badira, hori izango zen egun batzutan euriegatik eta kaitzagatik, ze hori ere izan da protagonista besteak beste, baina, bueno, salbatu gara, geure neurri batean, ez da? Azazten nagusi aldeotatik ere? Ez du gehiagi lagundu euraldiak, baina egila da, momentu kritikoenak errespetatu dituela. Bai, begira hortxari gara ikusten. Izan ditu gau hori oso latza izan zen. Bai, La Flamenca gunean eta bai zagoetzen eta kursalean. Juan Carlos, beldurra ere pasatuko zen utela, ez? Ikusten, bueno, enbata nola ari zen sartzen, ez? Bai, nik hemen azpimarratzekotan jendeak zenolako erantzun eduki zuen, ez? Bai antolatzaileak, pirata galde batetik edo udaletxeko langileak eta bestetik. Eta bai, herritarrak, ez? Nola baite, zeitu nabizua jaso zanean, azizian, pixka ateratzen eta behartuten lekuetatik. Eta etxan eze gertatu hola garabea, baina bai kalte ugari. Bueno, baina giroa ikusi dugu, beste irudia guetan ere, primerako izan dela, jende asko kalean, beti bezala. Hori da, jende asko ibilida urten ere. Baina gehiago agien. Hombre, nik balorazioa eskatu ziaten aurreko aztazkenian, pixkateko adorrian gehon denien edo, eta esan nun, aurtengo azte nagusia agian, herrikoiena, parte hartzaileena, euskaldunena, anitzen izan dela, eta nik uste horrela izan dela, jende asko dator kanpoti, baina bertakoak ere parte hartu dute ekintza asko eta askotan, aukerare asko zegoen. Eta bai, jende asko zegoen, baina nik uste herri honetan, bai Donostian eta Euskal Herrian, euria zer den ezautzen dugu, eta enbatak ere bai, eta horren aurrean, egin behar izaten dena da, bai, atera eta jai giroa balima dago, jaiakin. Bueno, Juan Carlos, ezuk alkatezaren moduan, hainbat eta hainbat ekitaldietan parte hartu beharko duzu, zeure eginkizun instituzional esango genuke hori betetze aldera, ez da? Baina pentsatzen dut gero, laneko buzua esango dugu kendu eta gozatzen ari ebiliko dela Juan Carlos Izagirre festetan. Zertan ibiltzen da Juan Carlos Izagirre ondo pasatzen festetan lagun artean eta bestelakoak egiten? Bueno, zaila da, jantzi hori kentzia, zaila da, hogeita lau orduko lana dela. Baina egila da, leku batzutan obligazio zen behar dela, eta beste askotan, baten zela, guztos. Eta nik beti esaten dut, eta jarraituko dut gaur esaten, hemen importantena da kale ateatzea eta aurkitzen dezuenakin gozatzea. Eta ejemplo txiki bat jartzeatik, atzo auzo batean, etxan zentroan, pareja bat, aitona monak, edadekoa zian, basiko azten begukadi joa jatea uste, geho zuak ikusteko, eta tango batzu jotzen eizian, eta emakumeak esan zion aitonari, igual gehituko hemen ze gozada hau, ez dakiz eta. Eta bokadilua ze, eta bokailua itxen goduta. Momentu horretan, hori atea zitzaien, eta horrekin gozatu zuten, eta nik uste horrelako askore badagoela hiri honetan, eta bizitzan orokorran ere bai. Juan Carlos, auzoak aipatu dituzu, uste duzu oraindik ere jaia auzoetara gehiago zabaldu beharko litzatekeela edo zer? Bueno, hortan gabiltza, eta nik uste aurten beste urrats bat eman deula, gauza asko antolatu dira bertako auzoetako elkarte batzuk aproposatutako gauza batzukin, gauza antolatu dira eta auzoko jende askok ere antolatu dituzte gauzak hemen bertan. Ni uste oso erronka polita dela, urrungo urtetan ere jorratzeko, eta geho eta irekiagoa eta geho eta zabalagoa behar baldin badu izan ere, nik esan nuke aurtengoa horretan azkeneko urtetako inkompatuta, geho eta hau beto egiten nahi gala. Ez gu, egiten nahi da, iriak, nola baite, nik uste, gauza bat udaletxe egiten duena, baina beste bat herri mugimenduek, pirate berek, hainbat elkartek egiten dutena, azken finean lortu deuna eta hori bai dago oso errotuta da egitarau ofiziala eta beste egitarauak osagarriak izatea. Besteak beste, Juan Carlos,
gazte jendea batipat, eta helduak ere bai, zozotan gustora geratu baldin badira uten, musikarekin izan da, egon den eskaintzarekin kontzertuetan, ez da? Kontzertu ikaragarri, eh? Bai, bai. Bai, asko eta askotan, pentsatzen da bigune bakarri daudela, flamenkarena eta zagoesena, baina asko segune gehiago daude. Eta ikusi besterik ez dago, ze jendetza bildu dan, ba, Easo, Bulebarrian, Konstituzio plazan, eta hori danetan ere, kontzertu ezberdinak eta jende ezberdina, eta ni guztet hori badala ere festa ez, ba, denek eukitzea bere gunea gozatzeko eta ondo pasatzeko. Hore da, bueno, guk ere oso ondo pasatu dugu, guen badakizu, ba, gauero zu artifizialak ikusten egoten garela. Hor gorrazula dituzu, Bai, badezpa, egunero esan dugu guen. Gara zilegin dira, gauero. Gauero. Erabili ditugu baita ere. Bai, baina, bueno, zegoen aurrek uspenari so egiten balin bat dugu gutxi, pentsatzen genuen baino gutxiago erabili ditugu. Bai, aterkiak edo guardasolak, kasu honetan guardasolazko ez baino. Hori da, hemengo jende ikusita, Juan Carlos, izan eta biok, urtero hemen egonaren, beti geratzen gara harrituta benetan, hau badakigu nazioarteko eta munduko lehiaketari garrantzitsuenetakoa dela, Donostiako azur artifizialena, begira orain txe bertan nola dagoen Kontxako pasealeko hau guztia eta ondartza, ez da? Hau ikaragarri gara benetan, zema jende biltzen duen zuek. Ba, nik ustez, kontzertua jende asko biltzen duten oski, baina hau da dudarik gabe jende gehien biltzen duen ekitaldia. Eta gila da nazioartekoa maila altua dakala, nazioartean, eta bai Donostia ere bizitari asko gustatzen zaiela. Eta nik ustez aurten azkeneko hiru egun hauetan ere egune berri bat iriki deula, ba jendeak ere ba lasaiago ikusi ahal izateko, Kontxa bera itxi egin da trafikoarentzako eta nik ustez galdetu besterik ez dago jendeari, ba momentu honetan jende ateratzen da, gozatzen du. Batzu bere elatu jaten dute, topiko betikua, baina Aston eta Jander bai, bitan eta gaina oso arraruak eta ni beti izan ez oso klasikoa, jogurra eta hola, baina aurten jandet karamelua gatzakin, ez da ino da hitz ezan. Bai, eh? Boixu, ba, benetan. Horatu ibarra daude, zapore berdik. Badago non aukeratu. Bueno, Izaro, zer iruditzen zaizu, alkate hemen dugula, gaurko zuetxe, aurtengo zuetxe irabazten irudiek ikusten baditugu. Ba, primeran, badak izuzak eta atzo ikusteko aukera izan zenuen, nortzuk izan diren urrezko maskorra izan zutenak guri egiesan gustatu zitzaizkigun, lan bikaina egin zuten, eta bueno, zuek etxetik ziur naiz ikusi dituzuela, baina guk ere hemen, bueno, gogorara zinean. Irudi honenak, hementxe, ederki bilduta, zuentzago, urrezko maskorra. Thank you.
amarrak eta emeretzi minutu zuzenean gaude Donostiatik Kontxako pasealekutik, eta beti izaten dugu, zu aktibiziala bukatzen direnean, jendearen txalo eta oiuak direla termometro oso oso garrantzitsua, askotan asmatzen dutela, eta kasu honetan ere alaxe izan zen. Pirovizion aurtengo urrezko maskorra, azera kustaldi egin zuten ez da? Bai, gustatu zaizkizun, Juan Carlos? Bai. Ni uste gaina, esan duzun bezala hemen jendeak ulertzen dula, eta agian ez ga espezialista kontan, baino gustatu ez gustatu, garbi gelitzen da, eta egun hortakoak oso polita izan zian bai. Bueno, Juan Carlos, lehen esan dizugu, eskertzen dizugula aste nagusiko azken minutu hauetan, ba, bueno, onaino etorri izana, pentsatzen du dagoeneko izango duzula, nora jo eta beste konpromiso batzuk ere izango dituzula. Alada. Zezen zuzkoa badakigu, gustoko duela Juan Carlosek eta gaur egun berezia da gainea. Hemendik zorionak eman dizkigu, zezen zuzkoan hor lan egiten duten guztu guztiei, esan giro paregabea sortzen bai dute, eta ikusteko izaten da. Imagina, sustore ematen digute, bai. Bai, sustuak ere bai, bai, baina hortxe horik izaten da, aurrak eta nola pasatzen duten ikustea. Gero bai. Aguntzoaz, ez? Bai, aurten 30 urte egiten dituzte, eta 30 zezen zuzkoetako dira, eta normalian zei izaten dira, eta ni uste ikusteko horik izango gara, bai. Ea ba. Bueno, Juan Carlos, lehen esan bezala, esker mila, hemen izatea de gaurkoan, eta jarrai dezazula, ba, bueno, aste nagusi honetaz gozatzen, geratzen zaigun honetan. Geratzen da, eta zozorra, eskerrak asko. Berdin zuentzako ere, eta bilbotarrei errelebua emango diogu. Hori da. Eta horreko zena, ondo pasa ezatela, datorren gaurtik aurrea.